Aurten abuztuaren 12an fenomeno berezi bat biziko dugu. Euskal Herrian azken 114 urteetan ikusi ez dena, eguzki eklipse osoa. Eta orain, eguraldia alde batera utzi, atmosferatik atera, eta eguzki sisteman sartuko gara. Eguzki eklipse oso batean 3 protagonista nagusi daude. Eguzkia, lurra eta ilargia. Hirurak lerro berean jartzen direnean, ilargiak eguzkitik datorren argia estaltzen du. Eguzkia ilargia baino 400 aldiz handiagoa bada ere, distantziaren ondorioz, biek tamaina berekoak dirudite gure ikuspegitik. Horregatik, ilargiak erabat estali dezake eguzkia. Hau horrela izanik, galdera bat sor daiteke. Zergatik ez dugu eklipse bat hilero ikusten? Erantzuna, ilargiaren orbitaren inklinazioan dago. Ilargiaren orbita 5 gradu inklinatuta dago lurraren orbitarekiko. Eguzki eklipsea bakarrik gertatzen da ilargia hilberrian nodoetatik igarotzen denean. Hau da, bi orbitak gurutzatzen diren puntuetatik igarotzen denean. Une horietan, ilargiak eguzkia guztiz estaltzen du lurreko zerrenda estu batean, eta hori ikusiko da eguzki eklipse osoa. Oraingoan fenomenoa batez ere, Groenlandiako iparraldean, Islandian eta Iberiar penintsulan ikusiko da. Eklipse osoaren eremuak penintsula mendebaldetik ekialderako lur zerrenda hartuko du ilunabarrean, iparraldeari eraginda bereziki. Etorri nirekin eta ikus dezagun zer gertatuko den. Gurean zerua ilundu egingo da, eta eguzki koroa ikusteko aukera izango dugu, bere biziko ikuskizun naturala. Adi ordutegiari, fenomenoa arratsaldeko 7:30 inguruan hasiko da. Ilargiak pixkanaka eguzkia estaliko du, eta 8:30 baino lehen guztiz ezkutatuko du. Eklipse osoak gehienez, minutu bat eta 20 segundu iraungo du gure lurraldean. Baina kontuz, eguzkiari begiratzeko, homologatutako betaurrekoak erabili behar dira beti. Ez erabili eguzkitako betaurreko arruntak edo bestelako materialak. Abuztuaren 12an turismo astronomiko handia espero da. Bilatu leku egoki bat, mendebaldera begira, zeru muga ondo ikusteko modukoa. Eta ez galdu aukera.